Egunon, Donostiko etxe bizitza hitz egitera gatoz, kontziente gara, hori dela Donostiarren arazo nagusienetako bat, bereziki gazteena, eta gure diagnostikoa partekatzeaz gain, EH Bilduk Donostian dituen neurriak konpartitu nahi ditugu zuekin, eta horretarako, xehetasunak emango dizkigu Juan Carlos Izagirrek. Gaur egun EH Bilduko bozeramailea Donostiko udaletxean, eta 2011an alkate izandakoa. Egunon, Juankar? Egunon. Komentatu dugu, aurrerapen moduan, etxe bizitza hitz egitera gatoz, hori da dudari gabe Donostiarrek daukaten arazo nagusienetako bat, eta lozpa bost galderetan nahi duguna da diagnostikoa eta argazkia egin. Horretarako galderatxo batzun bidez, saiatuko gara hiritarrei gaia gerturatzen. Lehenik eta behin, aipatu dezagun edo zehaztu dezagun zein den Donostiako egoera etxe bizitzari dagokionez. Nik uste hiru ezaugarri badituela eta bata oso ezaguna da. Nik uste dano dakigula estatuko etxe bizitza garestiena Donostien daukagula. 1.000 eurotik gora da bat besteko alokairua eta salmentan ere 5.500 euro metro karatuko gainitu diela. Beste aldetik badaukagu beste arazo bat, eta da etxe bizitza babestuaren ehunekoa oso baxua dela, 4% da. Esango digute batzuk, beste erkidego batekin alderatuta altuagoa dela, baina begiratzen bat dugu Europan zenolako ehunekoa dian, 9% da bat bestekoa, baina badaude herrialde batzuk, 50% inisten diena. Eta hirugarrena da, etxe hutzak asko ditugula Donostian. 500, 2.000 izan daitezke momentu honetan, ez dago zentzu bat, hori beste arazo bada, baina badaude. Eta hauen atzetik arazoi asko daude, baina bata da negozioa nahi egin izatea etxe bizitzarekin. Eta hori arazo larria da, zeratik hori da beste realitate bat momentu honetan Donostian. Etxe bizitza eskubide subjektibo bat tratatu beharrean, aukera eman zaiela batzuei etxe bizitzarekin negozioa egiteko. Eta honekin gertatzen dena da oso zaila dela, bertako Donostiarrok etxe bizitza bat aurkitzea momentu honetan Donostian, bai alokairuan edo bai erosteko. Nola uste duzu bizutela Donostiarrek egoera, nola perzibitzen dute EH Bildu Donostik aspaldi egin zuen, iragarri zuen diagnostikoa gainera asmatu du, kalean zer da somatzen dezuena, zer da EH Bildura iristen dena? Gauza bada, somatzen dena, percepzioa, eta bestea dira datu objektiboak, eta hor daude. Eta nik uste oso importantea dela, soluzioak bilatzeko egokiak, diagnostiko egoki bat egitea ere. Momentu honetan, errealitate bada, gazteak joan iten direla Donostiatik bizitzea beste inguruko herrietara, ez dutelako aukerarik etxe bizitza bat izateko hemen Donostian. Ia 4.000 diaia gaztea jundianak azkeneko urte hauetan, eta horrek ondori badaka. Eta da, emantzipazioa oso berandu ematen dela Donostian. Europako altuenetakoa da, 30 urtetik gora dia, bataz besteko adina, gazteak bere etxea uzten dutena. Eta gero dago beste efektu bat ere, neurtu daitekena, eta da gentrifikazioa bezala ezagutzen dena. Gentrifikazioa da azken finean, pertsona bat, zentroan edo auzo batzutan bizi dena, utzi behar izaten duela bere etxea, joateko beste auzo batzuetara, edo inkluso hiritik joan beste herri batzuetara bizitzea, alokairuak asko jo dialako, eta bar. Eta auzo batzuetan Donostian, datu objektiboa dira, 125 ere ematen da, auzo batzuetako kale batzutan. Eta 115 gora leku askotan ja. Eta hori jasan ezina da, eta pixkat demografikoki ere be eragina ditu. Tartean gaztea juten bazizkigu, normala da, beste arazo asko gaude ere, geota hiri zaharrago bat edukitzea. Eta nik uste beste percepzioa, baino neurtu eitekena da, gero ere erabilera ohikoagoa dela etxe bizitzena negozioa egiteko, espekulatzeko, etxe bizitza bezala erabiltzeko baino. Eta ikusi besterik ez dago, igualdaturen bat emango dugu, baina
hotelen kopurua gora egin du, biderkatu india etxe bizitza turistikoak, eta datu bat emateagatik, azkeneko 8 urtetan, 150 igo dira plazak, lotarako plaza horiek, eta alderatzeko beste zifra batekin, 2011 eta 2015ean, 107 besterik etzan igo, gaina kontutan hartuta, une horietan, 2016ko hiriburu kulturalaren presioa handia zela. Orduan, pixkate horrela bizitzen dute, nik uste, donostiarrek bai percepzio bezala, eta bai datu ikusita errealitate badala kontuatzen zea. Arazo bezala bizitzen dute, eta eskatzen dituzte soluzioak. Nola uste duzu heldu garela honaino gauzak ez direlako hausaz gertatzen? Bai, entzun izan dugu askotan, Donostia beti izan dela, hiri garestia. Eta bai, eta motiboak asko izan daitezke. Baina gila da, politika dala tresna bat, barazoa daudenien, soluzioa bilatzeko. Eta hemen soluzioa jartzeko aukerak zeuden, baina ez dia jarri. Batzutan, egin dialako gauza batzuk, egin behar etzienak, beste batzutan, ez dielako egin zitezkine. Eta ejemplo batzu jarriko ditut. 2015ean, legebiltzarrean onartu zen lege bat, etxe bizitzaren legea, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurka bozkatu zuen, baina aurratea zen sozialistak elkarrekin eta etxe bilduren bozkekin, eta horrekin aukera bat zeon, lehen aipatutako zentzu bat egiteko etxe bizitza utzena, eta hauek, nolabaite merkaturara bideratzeko, tresna batzu jartzen zizkigun, mai gainean jartzen dizkigu. Tartean, kanon bat ezartzea, helburu horrekin. Ez da nahi izan horrelakorik aplikatu, eta etxe bizitza utzak asko dira oraindik ere Donostian. Beste adibide izan daiteke, orain, iaz, 2023an onartu dan Madriden etxe bizitzaren legea. Honak aukera ematen digu, aurrena hiriburu tensionatua izendatu Donostia, eta horrekin neurri hartzeko. Tartean oso importantea eta asko hitzeten da honetak. Alokairuen prezioak mugatzea. Hau ere, onartu zen Madriden EH Bilduk alde bozkatu zuen, baina Eusko Alderdi Jeltzalea berriro ere ezeskoa bozkatu zuen. Uste garbi gelditzen da behin eta berriz, ez dula sartu nahi Eusko Alderdi Jeltzaleak etxe bizitza pribatuak erregulatzeko bidean. Neurri honekin, aukera izango genitun, bai muga jartzeko alokairuei, baina baita ere beste hainbat gauza egiteko aurrago azalduko ditudanak. Eta gero, ze gehiago egin dago ez da egin, badago lege bat, obligatzen diguna hemen, erkidegoan, eraikitzen dienean etxe bizitza berriak, minimo bat izateko etxe babestuak. Baina beti jo izan da, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik minimoetara. Momentu honetan, 40 da minimoa, eta oso gutxitan jo du goruntz, eta beti EH Bilduren ekimenez. Eta 140 horietatik gainea, erdia tasatuak jarri izan ditu beti, eta tasatua esan nahi du saldu iten dela, ez da alokairuan jartzen, baina gaina prezioak oso garestietan. Zeiten egia Donosti batean, 100.000 euro, 100.000 euroko prezioak. Eta hoien ja, ezinezkoa dira Donostiar askorentzat. Orduan gusten dugu, egin ez dien horiek, edo egin zitezkenak eta ez dienak egin, zer ikusia handia dutela oraingo egoera honekin. Adierazi duzu politika tresna badela, eta EH Bilduk horrela ulertzen du eta horrela aplikatzen du ez, horrela lan egiten du. Politika gauzak eraldatzeko tresna duzela. Ze proposamen ditu EH Bilduk etxe bizitzan badelako bere egiteko horretan ez, hildo nagusietako bat? Helburua jakin batekin, proposatzen ditu eta egiten ditu, ahaldun lekuetan, gobernatzen lekuetan eta oposiziotik ere bultzada norabide honetan ematen du, eta da helburua konsideratzea etxe bizitza eskubide bat, eskubide subjektibo bat, eta dedikatzea etxe bizitza jendea bizitzeko. Eta ez etxe bizitza negozioa egiteko edo espekulatzeko. Eta bi frentetan egiten da lana, eta nik uste
garbi gelitu dala bai hauteskunde hauetan ere, eta bai eta udal guztietan egiten dan lanean, ez? Batetik da, mugatzea alokairuak, lehen esan dudan bezala 2023ko etxe bizitzaren legea aplikatuz, eta bestea da, parke babestua handitzea. Donostian 104 da, momentu honetan, legeak dio 2023ko 120 beharko lukere izan, eta horretarako neurri batzuk hartu behar dira. Zen neurri? Gu garbi ditugu hiru alorretan bintzat lan egin behar dela. Batetik da, etxe bizitza berriak egiten dienean, ez dela nahikoa 140 bakarrik izatea babestua, horrekin portzentaia jaisten joango litzateke, orduan maksimoetara jo behar dugu. Eta badago aurrekin bat Donostian, eta da, Txomineko garapena intzanean 1000 etxe bizitzatik gora, 170 ezarri genitun babestua bezala, eta oraindik ere, egiten dienak uruma inguru horretan, horregatik egiten dira hainbeste babestuak. Eta ez Eusko Alderdi Jeltzalearen borondatearengatik, baizik eta EH Bilduk horrela markatu zuelako. Hoi da bide bat, etxe bizitza berria egiteanean aldan gehienak egitea babestuak. Importantea da ere guretzat ez egitea lur berriak okupatuz, baizik eta leku degradatuak aprobetxatuz badaudelako eta aukera badaude hiri honetan. Bigarrena da etxeak erostea. Etxeak erostea bai etxaia direnak eta erosio daitezke eta publiko bihurtzen dira eta ja kudatzen dira zeatik, udaletxetik, Eusko Jaurlaritzatik, erosten duen instituzio hortatik, edo beste izango litzateke, de hecho, tanteo retracto aplikatzea, VPO izan dian horiek, fondo buitre bat sartu aurretik, legeak izaten dizu, eskubide hau aplikatuz, administrazioak erosi ezakela etxe hori, eta hortik aurrera administrazioak kudeatu. Ez da horrela egiten, ez da horrelako borondate politikoa Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, baina horrela ere, haunditu ingoen nuke parke publiko hori. Eta dago hirugarren bat, ez da asko hitzeiten honetan, baina oso interesantea da, eta orain Donostian egindanean apoa berritzeko aurrerapen bat ja aipatzen da, legeak usten dizulako egiten, eta da, eraikitako etxe bizitzetan, proposatzen dienean hainbat obra edo hainbat handitze obrak, portzentai bat izatea bai alabai babestuak. Hau da, Donostian gertatzen nahi da. Eraikin oso bat, erosten du konstruktora batek, eta esaten digu, egingo ditura etxeak, baina luxuzkoak izango ja. 40 etxe, baina luxuzkoak. Danak, 800.000 euro, 1 milioi bat, 2 milioi euroko etxe bizitzak. Evidentemente, oikiztia Donostiarrentzako. Lege honen bitartez, aukera dago esateko, 40 etxe egin behar bali maituzu, 100 bat, 25 bali da, 10 izango liateke, babestuak izan beharko dute, bai, alabai, eta jabetza, espada publikoa ere, nolabait, etxe babestua dituzten baldintzak, bete inberko dituzte, bai, alokairuetan jartzen baitu, bai, salmentan jartzen baitu, presio mugatu batzukin. Eta horrelako formularekin, Donostian adibidez, aurre ikusten da, 4.000 etxe bizitzatik gora, babestuak izango liatekala, urrungo urtetan, etxe bizitza berri bat egin gabe, lur gehiago okupatu gabe, erekitako hoietan negoziorako erabili beharrian obra hoiek zati bat izateko etxe bizitza babestua. Eta ni uste neurri ere importantea dela eta aipatu beharra dagoela. Alegia dena ez dela eraikitzea formula asko dela, legeak badituela aurreikusi eta bide asko ez da. Etxe bizitza babestuaren portzentai hori igotzeko eta formulak egin behar dirala, aztertu eta aplikatu nahi izan, ez? Bai, kontutan hartu, ezinezkoa izango litzatekela, iristea 120 etxe bizitza babestua, bakarrik mugatuko bagenu gure aktuazio politikoa, etxe bizitza berriak egitea. Naiz eta portzentai altuak izan babestuak. Nolabaite bai alabai regulatu behar da ere, eraikitako etxe bizitza
hoietan. Egin behar da, aplikatu dauden legeak eta dituzun aukerak, hortik ere, etxe bizitza babestu atatzeko. Eta gaina kondutan hartu, Donostian, Goroz da, adibide garbiena, Gorozen da oso bat, nun ez da etxe bizitza babestu bakar bat ere. Orduan, kondenatzen naizea, inoiz ez eukitzea etxe bizitza babestua, ez badezu horrelako neurririk hartzen. Eta beste bentaja bat ere badaka, aktuazio honek, eta da, nahaztu egiten dituzula, etxe bizitza libre betikoa, etxe bizitza babestuarekin. Ze bestela badago tendentzi bat, etxe bizitza babestu guztiak, gelitzeko auzo periferikoetan, eta zentroan horrelako aukerik ez egoteko. Horrelako batekin, posible izango litzateke. Orduan, zer egin behar da Natxe Bildu garbi dauka, egin daitezkenak identifikatua ditu, legeak hor daudelako, identifikatua dagoen bezala, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duela horrelako tresnarik erabili nahi, bide hauetatik jotzeko. Beraz, Donostiarran kezka jasotzen dugu, ulertzen dugu eta erabat justifikatuta dago, baino mezu positibo edo itxaropentsua bai helarazi beharko genuke, zeren EH Bilduren borondate argia da eta hori ere transmititu behar dugu. Guk garbi daukaguna da, arazo nagusienetako badala, zure bizitza garatu izatea, zure lekuan, zure gustoko dakazu lekuan. Guk ez da bakarrik errespetatzen deula, oso polita utzi zaigu, pertsona bat errotuta dagoena, oso batean, bertan, bizi nahi izatea, eta zahartu nahi izatea. Beste batzui eskizitez bat, inutze zaie, baina guk usten dugu, hori nola baite, bermatu inbiar dala instituzioetatik. Eta berriro diot, ez da zientzia fikzion, ez da teorizatzea, hau egingarria da, egiten da beste lekuetan. Karo, oso erresa da, egitea, zubalimakazu, parke publiko, etxe bizitza babestuaren parke publiko handi bat. 150 etxe bizitza guztiena publikoa balima da, asko zerrexago kontrolatzen merkaua, eta asko zerrexago jartzen dituzu prezioak, famili pertsona bakoitzak dituen arabera. Edo nola norabide aldaketa eman behar da, ez? Balantza hori, portzentai hori irablia izateko. Honetan ere aldaketa beharrezkoa da. Beste gauza askotan bezala, eta beti izaten dugu epe motzean gauzak daitezkela, perspektiba beste epe ertain eta luzekoak eukita beti, baina epe luzekoa balima da eskubidoi bermatza Donostiar guztientzako, baina uste azten bagea lanean norabide honetan, epe motz ertainean ere emaitzak ikusiko diela, eta arazo honi buelta ematen hasiko gehan. Eskerrik asko. Zuei.